Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, Euskal Metek dio arratsalde gaua grisa eta euritsua izango dela, baina gu hori aldatzera gatoz. Sartu gara abenduan, 30 egun falta dira urtea amaitzeko, eta ziurrenik zuetariko askok dagoeneko jantuzue gabonetako egutegi berezioretako txokolatina guztiak. Dindandon, egu berrion. Oho! Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Iñaki, abenduak bat du gaur. 16 ordu igaro dira. Eta minutu bat. Goiuriri 16 ordu falta izan zaizkio, sobratu izan zaizkio barkatu. Gabonetako kantuak Gora. txerretatzen hasteko. For Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Buah, ostiral hontan, Ed Sheeran eta Elton John britainiarrek gabon kanta bat kaleratuko dute elkarlanean, Merry Christmas deiturikoa. Singlea iragartzeko, Richard Curtis zuzendari britainiarraren Love Actually pelikulan oinarritu dira. Ed Sheeran, Elton John, Love Actually, kafea igual pixka eta azukre gaindosiarekin dator gor. Ai, Inigo, ez izan horrelakoa. Nik uste behar dizula a little bit of love. All I need is love. All you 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 need is love. Love. Love is all you need. All I want for Christmas is you, Merry Christmas, all you need is love. Ez daude gaizki, baina gabon kanta garrantzitsuena ipatzaztu zaizu, Bai, alaken, adizkide, Ez goiuri ez, gabonetako pinua. Plastikozkoa jarri zan bano, etzan ximelduko, etzu ostoipotako. Plastikozkoa jarri zan bano, etzen ximelduko, etzu ostoipotako. Oso gaizki gaude. Angel Alcaña handia Mikel Laboa imitatzen saiatu zen parodia honetan, baina ezakizu, ez ustezue, baina Laboa errepikezina da. Gaurko egunez 2008an zendu zen Mikel Laboa, abeslari eta musikagilea. 20. mendeko euskal abeslari ezagunena agian. Bere oihartzuna gure mugetatik kanpora ere zabaldu zuen. Ez dok 13 taldearen sortzaietakoa eta euskal kantagintzaren berritzaile nagusietakoa izan zen Laboa. 2006an agertu zen azken aldiz, oholtza gainera Bob Dylanek Donostiako Zurriolako hondartzan emandako kontzertuen. Baina guk 1987an kafe antzokian eskainitako kontzertuko zatitxoa aukeratu dugu gaurkoan. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bai naiz, izkutukoa. Maite beharko ditugu bai gure bazterrak lanbroak izkutatzen dituenean, segun goibela gaurkoa.
Goibel eguraldia eta goibel daude aldarteak. Gaur hilda Panpila Duix pilotarioia eta abeslaria, 76 urterekin. Hala jakinarazi du Xabier Euskitzek Twitterren gaur eguerdian. Euskitzek esan duen moduan, pilotaren munduko izarrik handienetakoa izan da Lapurterra. Ezker paretako txapelketa nagusi bat irabazi zuen Ipar Euskal Herriko lehen pilotari izan zen Lapurterra. Lorpenik handienak binakako txapelketa nagusian izan zituen. Txapeldun, 87an, 89an, Josean Tolosa atzelaria lagun, eta txapeldun orde, 1988an Martinikorenarekin. Abeslari lanetan aritu da azkeneko urteetan. 2002an Chanson du País Basque disko argitaratu zuen, eta geroago Oroit izeneko beste bat. Pilotariei eskaini zien abesti bat noski. Pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Abenduaren bateko efemeridei begira jarrituko dugu, gaurko egunez hiltzen June Almeida, eskoziar birologoa. Zientzaren mundu aldatu zuen, birusak isolatzea, identifikatzea eta biztaratzea ahalbidetu zuen metodo batekin. Hezkuntza formal gutxi izan arren, hasiera batean zientzian doktorea izatera iritsi zen. Izan ere, aitzindaria izan zen birusen irudiak hartzen. Almeida izan zen koronavirus bat ikusi zuen lehena. Eta orain denok ezagutzen dugu koronavirusa. Badirudi ofizialki gaurko egunez hasi zela koronavirusaren pandemia Txinako gobernuaren arabera behintzat lehenengo kasuak data hauetan gertatu ziren. 2 urte beraz, egoera surrealista hontan bizi garenetik. Dime cuándo voy a volver a verte. No sé si aguante tanto tiempo ausente. Dime cuánto me queda para volver a sentirte. Baina 2 urte gutxi dira iesaren pandemiarekin alderatu ezkero. 40 urte lehen kasuak agertu zirenetik. Gaur da iesaren aurkako nazioarteko eguna. 1988an egin zuen lehen aldiz, eta mundu osoan osasunari eskinitako lehen egun ofiziala izan zen. 4 hamarkadotan iesaren pandemiaren ondorioz 40 milioi pertsona hil dira eta egun 38 milioi pertsona birusarekin bizi dira, gehienak Afrika hegoalde eta erdialdean. Urtero 1.000 pertsona kutsatzen dira eta 700.000 hiltzen dira. Garai bat markatu zuen gaixotasuna desagertzetik urrun dago. Hala ere, 80ko hamarkadatik beranzko joerak jarraitzen du. 2020an Euskal Autonomia Erkidegoan iesaren 18 kasu berri izan ziren. Zifra hau baxuena da 1985etik. Albiste ona da. En buscarte entre las calles, en los parques, tiendas, bares, en sonrisas y destellos de cristal. Quien siguió la consiguió y esta historia comenzó a brillar. Y un buen día te atreviste a confesarme que tenías tanto miedo. Beste albiste hon bat aipatu nahi dut nik gaurkoan, Delirium Tremens taldeak disko berria eta aurkezuen bira iragarri ditu. 1981ko azaroaren 30ean eskaini zuen taldeak bere azken emanaldia, baina holtzara itzuliko dira 3 formatuan Andoni Basterretxea, abeslari eta gitarra jolea, Patxi Irisarri basu jotzailea eta Juantxo Jurrita bateriarekin. Disko berri argitaratuko dute datorren urtean, eta dagoeneko lehen abestia eta haren bideoklipa aurkeztu dituzte. Hor dago izenarekin. Baina barkamena eskatu behar dugu saioarekin hasi hau. Ara, zegin du oraingoan. Azaroaren 24ean izarren urtebetetze eguna zen eta ez genuen aipatu. Egia da, eta azkenion 2 bolazko izozki askeni. Ez dut ezer ulertzen. Lasa Iñaki, gaur ezagutuko dituzu Izar eta Estel. Anela Baka eta Unai Gaztelumendik aurkeztuko dizkigute. Espero dut Izar eta Esteli musika gustatzea, gaur Mikel Azpiro zator gurera. Nei,
Ba, delirium tremens bakarrik ez, bestelakoak ere izango ditugu gaur gurean eta musika gehiago, ze Eirak larun batean kaleratuko du bere diska berria eta horren inguruan ere ariko zaigu, naiz eta Young Rock Woman jaialdia bertan bera geratu den. Hala eta guztiz ere, ba, aizue, gaur abenduak bat du, konturatu espazarete Goiuriren Gabon kanten festa honekin. Arratsaldeak 4:10, bigarren kafeak gaur 282 eta hemen 3 gara zuekin pres, baina gure lehenengo gonbidatu ere estudion dugu dagoeneko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin galeresera joan eta bueltan etorri den gizona, auskeran etzaio asko nabaritzen, behintzat euskeraz ari den bitartean, askoz gehiagorak uste dut artirik ere ez duela izan. Iñaki Lasaetura, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo algara? Oso ondo. Esan behatzu. Abenduak bat, arratsaldeko 4:11 eta dagoeneko entzun ditugu 2, 3 edo 4 Gabon kanta eta espero duguna urrengo hilabete guztian zehar, ez dakite Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon. Urte berrian. Noiz arte hau dena? Jakizu. Matxo maitia. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide, esan da bezala, gaur bigarren kafeak 282 ditu, 4:11 minutu zuzenean zareten, naiz irratiaren sintonian bigarren kafean, plazer baduzue, geratu gurekin. Abendua iritsi da eta guk ere badaukagu abenduaren batarekin hilabete hasierareak izaten duen ze hori ez? Astearen hasieraren moduko astelen puntu bat. Astelena duzu? Nik kriston astelena daukat. Zuek ez? Ez. Oaindik ez. Oaindik ez? Oaindik ez astelena iritsi. Wow. Mutila beste rutegi batean bizira Goiuri. Bai. Beste martxa batean. Ba, 4:13 minutu, bai, abiatuko dugu gaurko saioa, eta gaurko saioa abiatzeko uste dut Iñakiri azalpenak ematen hasi behar dugula, Goiuri. Ez? Ez? Abai? Maite dutekin hasi behar dugu. Noski. Inigo. Hau da nere astelena. Bueno, Iñaki, badakizu zer den maite duta? Bai. Gogoratzea? Bai. Eta nik hasi behar dut maite dut. Presatu duzu? Ez prestatu genkoa, baina botako dugu zerbait. Ba, zein zure maite duta, konta iguzu? Ba, nire maite duta da 6 hilabete irauten duten bezarkadak. Oi ba, Wow. 6 hilabete? Bai, zauten dezunean norbait, 4 bat egunetan harreman honetan dezu, batekin 2 pertsonekin, eta badakizunean 6 hilabete barru ikusiko dezula, eta Jesucristo despeia egiten dezutela, bueno, bezarkada bat, bakizulako 6 hilabete horiek irango ditula bezarkada horrek, berriro pertsonan ikusi arte. Ona, Ez da gaizki. Improvisatzeko. Nahi kondo. Zuen maite duta prestatu zu, Goiuri? Noski. Ba, botatzen neria zoinik eta pentsatzen ari. Nere maite duta da, bertsolaritzaren datu basean, Xenpelarreko web horrian, zuk bilaketa bat egiten duzunean, eta adibidez, bilatu nahi duzu bertso bat, ez dakit, txapaukumei buruz. Ba, jartzezu txapaukume, eta ez dago bertsoik, txapaukumei buruz. Orduan, webunean atzeatzean mezu bat, esateuna, ez dago, isiltasunaz gozatu. Eta hoi maite, isiltasunaz gozatu hoi oso ona iritze zait. Ze ona. Ba, nik maite dut begiradak interpretatzen dituen jendea. Gaur, junaiz lagun baten gana kontrabaxua ajustatzera. Eta favoratzen barziten, daren garajean bueltaka, erramintak eta lijak eta, bueno, antxeze bilen. Eta bapatean gehatu nahiz apal batea behida eta hortzu duden basurde, pate, hola pote artesanal pila, antzadan ez arena etxak egiten dituenak, eta jo, geratu nahizola tontututa begira, eta handik segundatera esan du.
hartu bat eta sortu motxilan da nik, bueno, hoxe nahi nun entzun. Eta motxilan daukat, gaur ez, baina bihar igual probatuko du. Ui, ondo. Eta gure gonbidatuari maite dut eskadi zaiokegu, Goiuri? Gure gonbidatuei, ze dagoeneko pantaiaren beste aldean dago Anera Baka. Hementxe daukagu, bera ere, txin pixkate, audioa jarri behar dugu. Haze kuadria jontatu behar dugun hemen, baina dagoeneko unai ikusten duzue, eta ikusi eta entzun ere egingo duzuela espero dugu. Arratsaldeon, eta ongit horri bigarren kaferan, Kaixo, arratsaldeon. Juhu! Eta gurean dugu estudian dagoeneko unai Gaztelumendi. Atxaldeon. Atxaldeon, zuriretenak earkin zute zaituztegu. Ez da gauza makala, batzuk hemen gurekin fisikoki bestiak gola distantzian, eta denak elkartzea, bueno, maite dut eskatuko diegu, ez Goiuri? Hoi da. Bai, ohartu ez balin bazarete, maite duta da, maite duzuen zerbait esatea. Besterik gabe. Beraz, guk maite duta eskatu nahi dizugu. Eta oso zentzu zabalean, bai. maite dezakezue oso topikoetan. Ez da egit, neguko euriak 30 egunetarako aurrikuspena eskaintzen duenean, hori maite dezakezue ez da egit ze usain, kafe usaina goizean, edo lagun batek bialtzen dizuenan mezu bat, zerbeza bat hartzeko. Nahi dezuena. Edo zein, gauza izan daiteke. Bai, edo zein. Nahi gustatzen zait, maite dut, bertxotan ondokua hasten danean. Orduan, igual zu haste bazera. Bale, nik ustet garaiagatik edo, baina esangot maite dedala Durangoko azokatik bueltan egiten dedan azkeneko bidaia, ja etxerakoa, ja bukatu dan seinale dan hori. Ze ona, Baina orduan gustatzen zaizu Durangoko azoka bukatzea. Eta ez hastea, oiba. Bueno, momentu ontan igual hori erantzungo nizuke. Momentu ontan Anela Baka dabil, abenduaren 8ko arratsalde iluntzeko etxerako bidaian pentsatzen. Hori da, momentu ontan bai. Bale, eta nire da. Unairen maite duta balekoa da? Ze, ja bertsolari lanetan hasi da, ez? Bota du, ez dakiko garbi bota duen edo ez duen bota, hori otezen maite duta, zegin bar diogu, beste askatu da, nahikoa da. Baduzu gola besterik... Ez. Hori zen. Ba, hoxe. Eko originala izan ezela, eta... Bai. Nola paradoxa puntua bazuen, ez? Zenere maite duta da, baina zu hasi, eta zalantzan geratu, naiz? Bale, osando. Eta gure entzulek ere bota izkigute. Bueno, Gorkak dio, egingo dugu Gabon kantakin kantaldia hor bertan, Gabonetan, hemen gure laborategian. Bale, bueno, autogonbidapenak ere maite ditugu. Bai. Eta dio, nire maite duta da, euria egitea eta planak egitea perezak enduta. Zubiako planak egiten. Nik datu basean nago jarri Gorka Santesteban. Dena irakurri duzu segida, baina ez da jarri. Ja, momentu zen aitan iritsi da. Nio datu basea zeinena? Bertsolaritzako. Uste nuen gau, Durangon betxatzen nintzen, ze Gorkak zubirako planak Durango inguran ere egingo ditu. Ziur. Oliku guztietan batera goteko gai data. Txokit. Gorka kontatu hor txatean, ze plan egin dituzun zubirako. Durangon eta horren arabera osatuko du. Bueno, maite dutak botata, 4:18 minutu, saio hasteko moduan ere bagara. Ni nago pres gaur ezertarako, Arratsaldeon, Euskal Herria. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ingurumen gaiak landuko ditugu komunikabideetan, eta nola lantzen dira ingurumen gaiak? Edo hain galdera orokorra eta inpertsonala izan gabe, nola lantzen ahalegintzen zarete? Nikola irakorketa orokor bat egitekotan, bai nabarmenduko nuke aldaketa handia egon dela Davidetan ingurumen gaiak lantzeko garaian. Lehen izaten ziren egunkarietako hutsunak betetzeko gaia edo hitzaki bat besterik ez da. Nik uste dut bigarren mailako zientziatzat ikusten zala ingurumena edo bigarren mailako interesa duten
albiste modura, ez? Baina hori aldatu indala eta orain benetako albiste bihurtu diala, ez? Imaginatzen dela, azkenean egoerak behartu gaituelako, ez da, hor, larrialdi baten aurrean gaude, klima larrialdi baten aurrean, biodibertsitate galera global baten aurrean, eta azkenean horrek ekarri du albiste izatea. Baina, zer da gertatzen den hemen, badirudiela, espektakuloaren gizarte honetan, albistea beti izan behar dela zehozer ikusgarria, ezta? Eta orduan, ingurumenari buruzko informazioa gehienetan katastrofistatzat jotzen da. Nik ere bat egiten dut horrekin guztiz. Uste dut gure edabideon egiteko garrantzitsu bat, larrialdi honen kontestuan, badela ereduak ematea. Eta askotan adituak esaten ari zaizkigu larrialdi hau benetan hila bizikoa dela, aldaketak egin beharko ditugula bai ala bai, ez? Eta esaten ari dira gure kontsumo eredua eta gure bizimodua aldatzen hasi behar dugula ja benetan, ez dela aukera bat. Eta nik uste dut guk transmititu behar duguna dela aldaketa hori egiteak zer onura ekarriko dituen guretzat. Ez hainbeste beldurretik, baizik eta ze aukera daude hor guretzat. Krisi ekosozialak ez dizulako postaxola. Gelditu makinak, astelenetan arratsaldeko 7:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Elles, rescatades pels seus prínceps blaus. No tot sempre surt com tu t'esperes, no, el món real. Si tu volguessis ser una mica... 2019ko urriaren batean, Kataluniako erreferendumaren bigarren urteurrena ospatzeko, Llum y Llibertat deituriko ekimena antolatu zuen Omnium Kultural elkarteak. Argitxo txiki bat, ondoren bestea, gero beste bat, horrela, egun sentian, Kataluniako 121 gailur argitzeraino. Tontor bat presidente bakoitzeko. Huracans, sé que un dia tornaré. Hurrengo hilabeteetan, elkartasun argiak piztu ziren Euskal Herriko hainbat txokotan. Urriaren 16an, Aiako harriak argiztatu zituen mendizale talde batek. Eta txispa batek sortzen duenez sugarra, argitxoak ikusi genituen Bizkaikoan Boto mendian, Gaztelugatxen, Lekeitioko Garraitz Irlan, Txindoki eta Karakate mendietan, Tologorrin. Eta, bide argi dugunez, 2022ko uztailaren 2an, 400 gora gailur argiztatuko dituzte Euskal Herriko eta Kataluniako entitate sozialek elkarlanean. Pirinioetako luzerako 430 kilometroetan, mutur batetik bestera zeharkatuko duen argilerro bat sortuz, Iger lurmuturretik Kreuseraino, Mediterraneoa eta Atlantikoa elkarlotuz. Però Han Solo no l'espanta, el repte són pebre i sang. Mai serem modèlics o exemples. Izar eta Estelek parte hartuko dute ekintza horretan. Baina zein dira Izar eta Estel? Gure gonbidatuek kontatuko digute hobeto. Aurreratu dezakeguna zera da. Izar eta Estel tripontzia zozketaren aurtengo ipuineko protagonistak direla. Ipuina erosten dutenen artean, guztira 52.000 euro zozketatuko dituzte. Sé que un dia tornarem a riure com quan fèiem volar estels al vent. Gurea ez da loteria gutxi batzuen poza eta askoren miseria gurea da tripontzia. Nori tokatu zaio, baino aurtengoan zertarako. Asko dugu jokoan eta dena irabazteko. Hitzak txakur gorriak egin ditu eta marrazkiak Unai Gaztelumendi Arandiak. Hemen dugu Unai esan bezala eta pantailaren beste aldean Ane Labaka Maioz, ongi etorri biei. Bai, berdin. Eskerrik asko. Lehenengo galdera, irakurri ez duenarentzat ipuina. Zen irakurri dut, baina zein dira Izar eta Estel? Bueno, oain ere nik hasi beharko dut igual ez. Buruarekin... Dinamika garbi geratzen. Ez zaitut ikusten eta enekin keinu noa hain, baina... Vale. Bueno, Izar eta Estel aurtengo tripontzirako sortutako bi pertsonaiak dira, bi haur edo bi ume dira,
bata Kataluniakoa eta bestea Euskal Herritarra, Euskalduna. Eta dira nolabait, Goiurik lehen aipatu duen Pirineotako bide hori edo simbolizatuko duten bi ume, ez? Bakoitzak bidaia bat hasiko du bere herritik eta liburuaren erdikaldean edo bat egingo dute nolabait. Nola sortu da elkarlan hau? Badakigu ez dela lehen aldia, egin zenutela 2019an ustez, lehenengo aldiz, Tripontzirako beste ipuin bat, baina nolako da prozesua? Kasu honetan adibidez, gure esku dago elkartetik esaten dizue honi buruz idatzi, edo ideia botatzen dute eta zuek asmatu behar dezue nondik jarraitu? Bueno, hau 3. urtea da, eta nik uste bai, lehenengo bilak eta aurtengoa ezberdin izan diala. Agian lehenbiziko bietan gai orokorragoa edo izan da, eta ipuin laburrak bezala egin dira, eta gehiago helduei begira edo pixka bat buru jabetza ardatz hartuta, txakurgorriakeko anek eta, egin zituzten ipuin laburrak edo, historio sortak, eta oraingoan gure esku dago, gure eskuk garbiago zeukan zen naizun edo ekimen horrea begira eta aurrentzako izango zen ipuin liburu bat atera naizula. Eta Kataluniari erreferentzia ere egingo ziona. Eta horrelaxe, elkartu ginen, bilera bat egin, pixka ditzen, da bakoitzak hartu bere lana hartu eta bakoitzak bere bidetik egin zituen bere lanak. Bai, egia da igual barkatu, Ez barkatu, ane, jarritu zuk, bai. Eta aurrekotan proposamena igual abstraktugoa edo zabalagoa edo izan dela, ez? Unaik esan duen bezala buru jabetzari buruzko, ezakit nola esan, pilula txikiak izango zian edo narrazio batzuk sortzea, eta horrekin bat egingo zuten marrazkea, kasu hontan bai zeukaten argiago zer nahi zuten, aldaketa da hori umeentzako istorio bat izango zala, eta okerrez banago pertsonaiak ere Izar eta Estel izan zitezela ere beraiek proposatu ziguten, ez? Orduan, bestetan bai igual indegula lehenengo guk taldean testuak sortu eta gero bigarren pauso batean unaik hoiei ilustrazioak gehitu, baina hontan bai hasieran elkartu ginala danok gu unaiekin pixkat bateratzeko eta erabakitzeko hori umei zuzendutako istorio hori edo nolakoa izan ziteken edo ze formatu eukizezaken edo bai pixkat hasierako puntu komunak edo zehazteko. Eta helburua zein da? Jendea animatzera Kataluniako, Euskal Herria eta Katalunia elkartuko dituen ekintza honetan parte hartzera, hori da helburu nagusia? Nik uste helburu bat baino gehiago izango ditula. Helburu honi jarri behar dugun helburu nagusia esango nuke, irakurtzean, zer pentsatua edo, aurrentzako da, baina, gai honi buruz ere, aurrekin ere lantzea litzateke helburu nagusia. Gero beste da, gure eskuren finantziazioa Tripontziak hortan asko laguntzen du, hori ere beste helburutakoa da, eta gero 3. helburua izan daitekeela jende aurrea begiratzea, bidaltzea. Ez dakitena, hain espezifikoki ere ez dugu dei egiten, baina, hau ekimen horretarako, beste, gero egongo dian kartelak, egongo dian gauzak bezala, hau beste gehigarri bat izango da ekimen horri begira. Bai, egia da, erreferentziak edo zuzenekoak izan beharren eta esan beharren animatzen zaituztegu honetan parte hartzera edo, daudela esango nuke olako keinu batzuk edo zuzenean erreferentzia egiten diotenak, hori, Pirineotako argiztatuko dan dinamika horri ez, adibidez, bidearena edo bidaiarena, argiak ere agertzen dira ez, kopeta argiak agertzen dira momentu batean, balore batzuk transmititzeko nahia ere badago ez, nik uste hori askatasuna, auzolana, elkarlana, orduan
esango nuke zeharka edo bai betetzen dela helburu hori, baina guztiz esplizitua edo izan gabe. Horiek eta beste balore batzuk, ze okerrez banago, Izarrek 2 ama ditu eta Estel aitonamonekin bizi da. Bai, bueno, hori ere oraindik zeharkakoago zerbait, ez, izango litzake. Guk taldean, sortzen degunean eta beti saiatzen gea olako gauzak ere kontutan eukitzen eta zeharka askatasunari buruz hitz egitea ere bada familia eredu ezberdinak ikusgarri egitea, ez zuzenean igual ez, saldi batean aipatuz eta nolabait irakurriko duten haur eta ume hoiei ere ikusaraziz, zerbait normal bezala, ez? Zoritxarrez gizarte honetan oraindik igualain normalizatuta hain ikusgarri ezan errealitate bat, zuzenean hori garrantzitsuen edo protagonisten egin beharrean, beste istorio baten baitan, olako keinu txikiak sartzea gustatzen zaigu. Ipuina digitala da, fisikoki ez dago, ez da? Ez dakite oraindik iritsi dan fisikoki, baina aukera ongo da fisikoki lortzeko. Orain artekoak ez dira fisikoak izan, digitalak izan dira, baina urten 2 eratara egongo da aukera. Bai, esan digutenez, internet bidez tripontziaro esten duenak jasoko du digitalki, eta bestela eskaintza batzu daude ustetzala lehen apuntatzen ditu naiz, baina boleto bat eta liburua erostean 15 eurokin jasoko zenukela, eta bestela zenbaki osoa erosita 8 boletorekin liburua, eta bai esan digutela behin zozketa eginda, zozketa urtarriaren 17an izango da, eta behin data hori pasata internetez ere eskuragarri egongo dela formatu fisikoan, ez bakarrik digitalean. Pentsago, Juri, saridunak ezagutzen ditugunerako, zu ja gabonetako kantak ez dizkuzu jarriko giratien. Ia da. Ze pena. Bueno, mugarri politia da, Herri libre batean Iritar desberdinak ametsak ditu biltzen etorkin arrantzalen langa. Aipatu zuen lehen ere elkarlana aspalditik, badirela urte batzuk elkarlan hauetan topo egiten duzuela. Batzutan gertatzen da interdisziplinaridadadean lan egiteko ordenean ere nahi izaten dela, ez? Lana uztartu, pixkatzu hasi eta nik jarraitu eta giro horretan. Ez dakit zuek hortik asko behar izaten duzuen, zuku nahiago izaten duzun, ez dakit kasuntan aneren lana oso garbi ikusi eta orduan lanean hasi, edo nola antolatzen zareten? Bueno, nik uste urtero izan degula, hasieran bai itzein alkarrekin ondo zer da nahi deguna, baina ben lanak ondo banatuta eta bakoitzak argi daukanean berak zer egin behar duen, nik uste bakoitzari lasai uzten diogula lanian, eta ni behintzat behen lanakin oso pozigatzen ez, eta esperoet bereek ere alageatu izana. Baina bai, alkarrekin ez gea gehiagi sartzen, ez gea bat ere sartzen. Bai, eta esan behar da urten gaina beste, elkarlan hortan beste pertsona bat ere egondala ez, kasu hontan, Irati Majuelok itzuli du testua euskeratik katalanera, eta nik uste horrek ere ematen diola beste, ez dakit, bihurtzen dula bereziago edo ez, sortu dugun hori, benetan bi bideo horiek bi hizkuntzatan ere jasotzeko modu bat daukatelako aurrek, Irati Majueloren lanari esker. Nik aitortu behar dut gaur erosi dudala, eta tripontzia.eus webgunetik egin dudala, eta oso erreza dela. Beraz, animatzen zaituztet. Inigo eta Inakiz baduzue erosi oraindik, erostera. Baina orduan bersio digitalarekin geratu zara? Bai, nik bersio digitalarekin. Nik jakinik fisikoa egongo dela, eta oparirako ere oso goki izan daitekeela, eta akaso itxuin egingo dut. Txarotea ez? Bai. Bale. Ondo iruditzen mazaizu, ez? Batzutan izaten da, ez? Pelikula ikusita gero liburua, lehenengo digitala eta gero fisikoa. Hoi da. Baina saria tokatzen bazaizu,
Gurekin elkarbanatuko duzu? Hori ere izaten da, loteria erosten da batzutan norberarentzat, beste batzutan lankiden artean, hau ez duzu argitu. Hemen Iñaki Goiurikin du bere erosketa, eta gero galderak egiten hasi da. Orduan, akaso norberak digitala erosi beharko dugu, eta gero elkarlanean paperezkoa. Erosi dezakegu bat bigarren kafekoa? Hoi da. Bida, lehen saria. Baina fisikoa, gure apalean oso txukun geratuko da. Fisikoa, bai. Eta gero agian, zozketan tokatzen zaigu saria. Hau ez da garrantzitsuena. Proiektu honen garrantzitsuena ez da diru saria. Baino, haizu, igual animatu behar dugu jendea. Eta esan behar dugu, lehen saria 30.000 euro zenbaki eta serie irabazlarentzat direla. Bigarren saria 2.000 euroko 7 sari direla. Eta hirugarrena 1.000 euroko 8. Ez da txantxa. Ez da. Eta, bia, nik ez dut loteriarik erosten, aspaldi erabaki nuen eta tematu nintzen horretan. Gero batzutan ere kontrasanak izaten ditut, ze oso agerikoa denean zenbakia eta inguruko guztiek erosten dute, eta nik izan honen erosiko, baina bai hau erosi beharrekoa da, eta liburua ere gure apalean kokatuko dugu. Hoi da. Nik uste garrantzitsua dela. Bai, haizu ideia polita da. Bai? Bai. Vale. Iñaki, zu arduratuko zea? Vale. Seguro? Bai. Nik ez da egiten menzabiltzate sekretismoatekin, gai honekin, ez dela Edo tramparik badagoen. Eskatu diezaiokegu Unairi tripontzi bat marrazteko guretzat. Ze tripontziaren simboloa ontza, zuk egin zenuen. Bai, dela 3 urte, bai, enekin nuen, bai. Ba hori, igual tripontzi txiki bat, eske ontza da, xalatua da, ez daukagu maskotarik. Ontza, maskota bezala? Ontza, ederki. Listo. Bai, nahiko ontza gara gure. Bai. Nahiko gautxoriak gara, ez da. Bai, tartetxo bat hartuko dugu, publizitaterako, eta segituan izango gara zuekin, eta oraindik azken galdera biegin bar dizkiogu, Aneri eta Unairi, eta orduan bai, agurtuko ditugu, eta aurrera jarraituko dugu, musika giroan oraindik badugulako, gaur zer entrebizatu eta zer kontatu eta entzuna. Naiz irratia. Euskal Herritik ere bertara bidean ordezkaritza badioan dela, kasu honetan, elkartasun hori adieraztera joan direlako, Tubacexeko langileak, euren ordezkaritza bat Kadizen da dagoeneko, hango metalgintzak ere bari babesa emateko asmotan, Kixone Erretesek Tubacexeko langileen izenean egin dituen hitzak hauxe izan daunea. Violencias que destruyan empleo, violencias que nos tengan esclavizados. Basta ya. Y yo lo que quiero deciros desde Tubacex, 236 días de huelga, es que se puede. Que esta gente no es gente extraordinaria, que se les puede vencer, que se les puede hacer frente. Zuzenean goaz, Kixone Erretes, kaixo egunon. Están haciendo una entrevista en la radio. Estoy entrando en directo. Si no le importa, bai identifikatu gaituzte eta hemen gaituzte. Eta les estoy explicando que voy a colgar el teléfono. Vale, telefonoa itzeli behar dut, vale? Eta orain saiatuko gara, Kixone Erretes, kaixo egunon berriro. Kaixo egunon berriz ere. Bueno, orain ez zaude poliziaren eskutan? Ez, furgoneta dugun tokirantzagoaz, furgonetara katu nahi digutelako, baina, paseoan goaz arantza. Paseo bat ematen ari ginen hemengo Kadizeko langile batekin, eta enpresa bizitatzen ari ginen, ari zen azaltzen zein dagoen zintokitan, zer egin nahi duten bakoitzarekin, zelan daude langileak eta bar, eta Polizia Nazionaleko furgoneta pasatu dira. Birritan pasatu direnean jaitsi gira, identifikatu gaituzte, poltsak katu dizkigute. Bazekiten zein kotxetan jaitsi garen, zenean, eta ez da gurea, lagun batek utzi behar izan zigun, gurea izorratu zelako, gure datu guztiak zekizkiten. Pentsatu nahi dut ez dela kasualitatea izan. Alegia, zuen furgoneta zein den bazekiten, aurrez. Bai. Ez dagoela mugarik, ez dagoela herririk, azkenean denak garela langile prase, eta horrek batzen gaituela, eta horrela batuta, indartsuago garela. Duela 3 egune okurritu zitzaigun zergatik ez genuen diru bilketa bat egiten, guk ere jaso izan ditugunez kanpoko laguntzak, hemengo jendearen laguntza eta penintxula guztiko jendearen laguntza, zelan ez diogu jende horri itzuliko guk jasotakoa. Informazioaren aria. Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Gabon dagizola guztioi, ongi etorriak denak, Naiz irratiko Bilintz saiora. Zuen hilabeteko zinetosia emateko prest gaude, eta
hasia itzinetik pare bat ohar. Hau, ez da bertso saio bat, baina bertsotan arituko gara. Hau zinaren inguruko saio bat da, eta spoilerrak egingo ditugu bat bertzearen atzetik. Hilabetean behin film bat aukeratuko dugu, guk nahi duguna, eta listo! Bai, Jose Ramon! Eta notatuko zenuten ez nagoela bakarrik, pijaman etorri dira gaur, eta guztietako betaurrekoekin, notak hartzen eta esnei baso batekin, baina titurrioz, Gabon! Gabon! Eta notario lanetan ere, eta alfombra eze baten gainean, Mika Zumeta, Gabon! Gabon! Errusiar txuria eskutan, ez zaio sekula eroriko, topa, Oskar Biseir! Topa! Eta Gabon. Maite Bidarte! Eta Beatlesak! Gabon! Gaur, Bilintzen, Leboski, handia! Them tumbling down. Hilabete honetako filma, The Big Lebowski handia, 88. urtean Coen anaiek idatzi, zuzendu eta ekoiztu dena egin zuten, eta nik errango nuke behintzat edo humorezko film bat dela, gero etorriko dira liskarrak honen inguruan, eta errango dugu ere, bere garaian zinemaretoetan estrenatu zela, baina ez zuela orduan arrakastarik izan, gerora etorri zela arrakasta, eta orain, ez dakit kultozko pelikula bade, baina haunitzen gustokoa dela bai. Drifting along with a tumbling tumbleweed, I know. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Marea izugarri jeitsi da, joku zairen olatua. Datorrelako itxas belarra txalupak. 4:42 minutu, pentsatu dugu, eta orain zen musika, eta aukera egiteko, jo dugu biderik erresenera. Durangoko azokak badu, playlisten alako zerrenda, dagoeneko 81 kantu dituena. Bai, publikatu zuten egunean, esango nuke 40 piku zirela. 42, orduantxe heldu genionari, joan dira proiektu gehiago eta gehiago heltzen, baina, joku zairen olatu hau harrapatu dugu gaur aurrera egiteko, eta Anela Baka eta Honei Gaztelumendi agurtu horretik, galdetu behar diegu, tripontziaz aratagoko, gauza pare batengatik luze egon gintezke braiekin, baino gehiegi ere ez diegu denbora lapurtuko Goiuri. Hori da, esan bezala, izar eta estel ipuina lortu dezakezu tripontzia.eus webgunean, zuen tripontziako txarteltxoa erosten dezunean, baina hori alde batera utzita, Anek maite dutean aipatu du Durangoko azoka bukatzea gustatzen zaiola. Beraz, galdetu Kotxaba, oin, gehatuko da Durango hater babaliz ezela, eta ez da. Galdetu behar diogu, aurten ze plan dituen egun horietarako? Bueno, txakurgorriatik normalean estan erdi bat hartzen dugu Durango barruan, orduan, lauon arten banatu ditugu turnoak. Beste urtetan bai errezten, egoerak edo errezten du ez, igual lagunen bati eskatzea edo, aurten, neurriak dialatan nahiko zorrotz jarri dira horrekin, eta lauron artean banatu beharko ditugu ordu guztiak, orduan nire plana da ordu pila bat sartzea han, larun batetik asteazkenera, eta gero 3 bat, unaiekin astelenean aurkeztuko dugu astelehen arratsaldean tripontzia, eta hortaz gain beste 2 liburu aurkezpen dauzkat larun batean, eta hoxe, topera, hoxe da nire plana, Durango neotea alik eta, alik eta ondoen, eta aurten naizen gaixotzen behin Durango pasata. Gaixua. Bai, dionerako ez da lehenengo aldi izango, eta kaso ez da bigarren ere ez da, ne?
Ez, askotan pasatu zaiten zerbait da, bai. Gaina, pozik nago, aurten itzuliko gehalako ematen duenez, eta, bueno, espero baietz presentzialtasunera, baina aldi berean egia da oso nekagarria egiten zaigula, inbeste ordu egotea hor jendaurrean, beti korronte hotzotz bat egoten dela, urten gaina pentsatzen dut aireztatzeko beharragatik eta seguruna handigoa izan daitekena, eta egia da askotan gero tentsioa jestean edo askotan gaixotzen naizela, baina bueno, aurten lasaiago edo eraman dezakedan, eta ez da nola. Bueno, Ane, gauzat esango dizugu. Zu kafezalea zara, hori da lehenengo egin barizudan galdera. Ez. Ez bereziki. Bueno, zalea. Duela urte batzuk hasi nintzen migraina oso fuerteak eukitzen, eta utzi nun kafeina eta teina, eta infusioak bakarrik edaten ditut. Vale, infusioak nahi baldin badituzu, bigarren kafean antzi izango gara Durangon, zurbildu gugana, eta guk infusioa prestatuko dizugu, eta horrela, eramangarriagoa zaizun bertako korronte txori, beraz, antxe egongo gara, eta zu zatuz lasai nahi duzunean. Eta ez dakit, unaik ze plan ditu, ez? Lanak ere pilatuko zaizkio? Galdetu beharko diogu beste komeki batengatik, ze beinatekin, kontatu izuet. Nire lehen guzua da. Bai, enekin. Kontatuko du nik beste goza bat? Ez. Baina, bidea da borroka, komikia argitaratu duzu beinatekin elkarlanean. Duela gutxi izan da hori? Bai, oain dela astetako kontua da, hau atera degula, Durangora begira argitaratu dugu. Eta, azkenean, beti oino itutan nago, bai marrazten, bai bertxotan jendaurrean, lan azkarretara edo azkarregin lanak eta erantzuna azkar jaso, eta marrazten baina arte indako lan gehiago lan motxak edo epe laburrekoak izan dira, eta hau urte terdiko lan bat izan da, ordu asko kendu dizkitena, neri kendu izanagatik, nire ingurukoak beste lan batzuk nire lanak ere egin behar izan dituzte orduan. Pixu handi bat kenduta, eta gogoarekin, zer reakziokan ikusteko gugustua gatu geha, eta gogotxu Durangon lehenengo aldiz egile bezala egoteko. Gu lehenengo aldiz izango gara Durangon kazetari bezala. Kazetari bezala, bai. Hemen uste dute estreinekoarekin urduri egongo estena beraz, Ane izango dela. Beste gauza batzukin urduriak aso bai. Bai, jarriko naiz, ni beti jartzen naiz gero urduri bai. Horrek ez badago esaten dutena ohitu itezeala momentu batetik aurrean ikustet. Urduritasun edo tentsio hori beti, ni behintzat beti jarraitzen dut eukitzen. Aipatu ditugu itzulerak, duela gutxi, azken ordutan edo, Delirium Tremensena ezagutu dugu, 6 urtek ere aipatu zuen, denbora luzearen isiltasunaren ostean bazekarrela lana, eta hori ari gara entzuten, eta horrelako eta bestelako sorpresak ere uste dut urrengo egun eta orduetan, izango ditugula Durangoko azokak euskal sortzaileentzat, badu, alako mugarri izakera hori, eta ziur oraindik ere ezagutzen ez ditugun sorpresatxoak ere jasoko ditugula. Bien bitartean, osasuna, pakea eta lasaitasuna, opa berdizkiogu Unai eta Aneri beharko baitituzte, Goiuri. Bai, gaixuak. Biei mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik, izan telematikoki edo fisikoki, eta, proiektuekin sorte asko, eta batez ere, Durango goza dezazuela, alde neurrian, aurten fisikotasun hortara, presentzialtasun hortara itzuliko gara, nola bait bada ere, baina uste dut ez dela izango, ametxetako edizioa, beraz egokitu beharko dugu, aldan neurrian Durango albezela gozatzeko. Baina elkar ikusten badugu garagardoren bat hartu dezakegu. Unai Gaztelomende, mila esker eta horren erarte. Eskerrik asko zuei. Eta Ane Labaka zuri ere mila esker, esandakoa, kafea eta infusioak gure kontu Durangon, lasai etorriko gana. Bale, jungo naiz, pasako naiz, eskerrik asko. Eskerrik asko, aio. Agur. Las estrellas brillarán. Yeah, yeah, yeah.
Encarizando gara, esta noche las estrellas brillarán. Keep calm and bigarren kafea. I'm the beast, you are the beauty, like coffee, you're my sweetie, American now, so pretty, but my heart is pure and plenty. Here we are, revolutionary brothers, and that's talking about the sweet, sweet love. Feel it in your bones. Take my breath. Gogoratuko duzu, entzule zareten horiek, bueno, Revolutionary Brothersi buruz aritu ginela, eta hementxe dauzkagu eurek ekarritako disko viniloak, opari ederrekin etorri ziren gurera, eta uste dut orduan aurreratu zutela, bazutela eskuartean, proiektu bat, eirarekin elkarlanean, eta edo guk aurreratu genuen, edo guk jakin genuen, ez da gitu ondo nola gertatu zen, baina proiektu hori dagoeneko, errealitate bat ere bada, eta larun batean kaleratuko du eirak eta noski Revolutionary Brothersen laguntzarekin egindako Revelation disko. Larun batean argitaratuko dute, esan da bezala diskoa, baina aukera izan dugu, guk entzun, eta, bueno, nahi genuen kanta aukeratu eta zuei ezagutarazteko, eta Beast and Beauty, hau, hautatu dugu, baina dagoeneko, euren Bandcampean sartzen bazarete, entzun ditakezue lehenengo bi abestiak, Eira eta Urgazia izenekoak. Zazpi abestik osatzen dute Beñarangs eta Gustaven kolaborazioak daude, Eirak edo Eider Elortzak bere, bueno, musikari, abeslari izen horren atzean dagoen emakumeak sortutako disko hau Revolutionary Brothersekin elkarlanean esan da bezala, eta bestelako parte hartzeekin ilustrazioak egin ditu Claudia Gallego Morenok, segiton erakutsiko dizuegu diskoaren azaloi, esan da bezala bi kantu Bandcampen dagoeneko entzun gai dira, baina larun batetik aurrera dena zuen eskura. Eta Eider Elorza Lamarka telefonoaren bestaldean dugu, dagoeneko, bueno, larun bateko kaleratze horrekin akaso urdurituta edo ez dakigu. Arratsalde honetan gitorri bigarren kafera, Eider. Arratsaldeon, eskerrik asko inigo. Bueno, hementxe ari ginen Beast and Beauty entzuten, diskonek duen 6. Kantua. Esan da bezala, oraindik dena ez dago entzun gai, larun batean argitaratuko da diskoa, baina bi kantu dagoeneko Bandcampean murgiltzen denak entzun dizake Eider, bueno, aurrerapen modura edo. Konta iguzu, nondik nora jaiotako proiektua dau, ze Revolutionary Brothersekin diskontan egiten duzun elkarlana ez da kasualitatea, alegia, elkarlana ere urrunetik dator. Bai, orain dela ja 15 urte daramatzagu elkarlanean, beren zuzenetakoetan parte hartzen dut,
Eta nolabait orain dena 2 urte inguru, suertatu zen elkarrizketa batean, aizu zergatik ez dugu pixka batean erreflexatzen orain arte egindako lana, zuzenetako lana. Eta horrela sortu zen, batez ere, bai. Lan horretan, 7 abesti izan da bezala, eta eurez gain, zure musikari ibilbide horretan ere, bidelagun izan dituzun, bestelakoak aipatu ditut, Beña Eranski eta Gustav, badaude bertan, ez dakite bestelako kolaborazioak izateko tentaziorik izan duzun, edo benetan zurekin bidean oso luze aritutakoekin nahiago izan duzun lan hori egin? Bueno, Gustav, nizartu nintzanean Revolutionary Brothers'ekin abesten, 3 kote bat ginen, Gustav eta Lua, eta beraz ere ordu asko eman ditugu eszenatokitan, eta Beña Eranski niretzako anai bat bezala da, eta niretzako obioa zen proiektuan egon behar zula ez. Falta mota izan dut Luarekin abestitxoren bat ateratzea, baina azkenean ez du kajatu proposamena, eta ez dugu sartu, baina eukidet kolaborak eta beste proiektu batzutan berarekin, edo así que etxekoak gaude, orokorrean. Akaso, pendiente geratu den hori, zuzenekoetan ere, edo zuzenekoren batean, entzuteko aukera izango dugu, baina, berri hona eman da bezala, ematen dugun bezalaxe, larun batean disko hori ezagutzera emango duzuela, berri txarraren horri batean eman bar dugu, ze, Young Rock Womanen 2021 bateko edizioa, ez dakit bertan bera esan behar dugun, edo atzeratuta behintzat, geratu da, bertan disko estrenatzeko intentzio zenuten, eta ez da posible izango oraindik. Bai, atzeratu egin da, egiteko intentzio osoa dago, eta bai, pena oso handia izan da, Trisha zetorren, nik asko miresten dudan abeslari bat, eta ez dakit oso giro polita sortatzen da Young Rock Womanetan, lehenengotik nik parte hartzen egon naiz modu batean edo bestean, eta oso maite dudan festival bat da. Eta, bai, penarekin, baina bestalde batetik ere, berandu egiterakoan, egoera hobeagoan egin izango dugulakoan ere bagaude, beraz, bai, triste alde batetik, baina badakigu egongo dala, izango dala, eta hobea izango dala egiten dugunean. Zure usaia azalean Xabel bulata mingañan azukre tontorrek esten Bideo deiez jarraitzen gaitu zuenok ikus dezakezue Eira Revelationen diskoaren azala. Baina, ze politia da ilustrazio bezala paretan jartzeko modukoa? Ederra da. Bai, eskerrik asko. Egia esan, enkargatu egin genion tatuatzailea eta ilustratzailea den Claudia Gallego Morenori, bere Sevillakoa da, eta arte obra bat egin portadarekin egia esateko, ni oso pozik nago. Eskatu diot, portada firmatxo batekin intimatuko dut, eta enmarkatu egingo dut. Bai. Ederra da, bai. Diskoa Bandcampen lortzeko aukera izango dela aipatu dugu, Eider, larun batean, Bandcampen eros daiteke bai formatu digitalean, kalitatea handiko deskarga ahalbidetzen duen formatuan, eta baita fisikoan ere. Bai. Bertatik etxerarako bide hori jarrita ez? Hori da, oraingoz plataforma hori erabiltzen ari gara diska saltzeko, bai digitalean, eta zuk diozu bezala, kalitatea handiko deskarga egin daiteke, zuk aukeratzen duzu, zein formatu nahi duzun, baina fisikoa ere bai, eskatu dezakezu eta hortikan salduko dugu. Agian, pixka berandu xego, aukeratuko dugu beste leku fisikoren bat, no joan zaitezken eta diska erosi, baina printzipioz, oraingoz, Bandcampen bitartez egingo dugu salmentan. Diskoa fisikoki, CD formatuan egongo da, viniloa inoiz egoteko aurrikuspenik ere baduzu Eider, oraindik ez, nola da hori? Printzipioz, CD formatuan salduko dugu, eta auskalo, gerokoa gero, baina oraingo CD-an egingo dugu. Hari nintzen pentsatzen, azala hola viniloaren formatu handian ere oso gauza. Oso polita izan daiteke bai. Oso gauza ederra izango zela. Gure apalean jartzeko, tripontziarekin, eta... Bueno, ideia apuntatzen dut. Apuntatu ideia eta gertatzen bada ere jakinarazi guzu, Ados.
Diskoari buruz egia da Revolutionary Brothersen giroa ezagutzen duen edonork Eira edo zuen elkarlanak ezagutzen dituenak estiloa gutxi grabera koka dezakela, baina entzuleari lagunduko diogu ez dakit, esan daiteke eta zai izaten da horrelakoetan abizena jartzea, baina reggaearen, eskaren eta girotik badagoela, momentu batzutan akaso soul eruntz, R&B iruntz ere joateko joera izan duzula, influentzia asko daude, hemen nahastuta Revelation disko honetan. Bai, arrazoia duzu. Alde batetikan Revolutionary Brothersek beraiek reggaea selekzionatzen dute, beraiek reggae maitaleak dira, eta badaukate reggaaren barnean gainera beren gustu pertsonala, selektore bezala, eta hori erreflexu argia da, hori entzun daiteke, izan, baina beste alde batetik, naiz eta reggaea bestu nik ere oso influentzia handia daukat soletik, berez soul eta jazza, orain jazza ikasten ari naiz musikenen, eta, bueno, bai, nire kutsu hori nabari da, ni soul abeslaria izan du nahi zenbora askotan, eta hor dago, baina, bueno, oso fusio ona da, eta pentsatzen dut funtzionatzen dula. This is the story of Eira. Horrela xeazten da diskoa, This is the story of Eira. Badu diskoak entzuterakoan zuzenean kontzertu bat bizidunaren sentsaziotik ere, eta, bueno, horre egiten duzu, ez? Lehenengo kantuak Eira izena du, ez dakite ze puntutaraino, bueno, pixkate aurkezten duzun musikalki zeure burua edo. Bai, nahita izan da. Eira bai reivindikazio modu bat izan zen, konposatu nuenean, idatzi nuenean, eta bai pixkat saiatzen da esplikatzen zeinen Eiraren historioa, ez? Eira jainkosa bat da, eta niretzako nire interpretazioa da Eira artea edo musikaren bitartez dakagun sendaketa edo ez dakiten bizitza eterno hau, ez? Orduan, bai badago aurkezpen modu bat dizkan, eta hori da intentzio osoa gainera. Gainera, azkeneko zatien euskaraz egiten da pixkat ere. Bertako letran, euskarako letran, Beñarrankek lagundu egin zidan zati horrekin detetan. Honena, kantu honena bigarren zati hori entzute izango da, eskerrak eman bar dizkiogu Eider Elortzari gaur guretzat tartetxo hartzeagatik, baina amuare bota bar dizugu, Iñaki, urtarrila inguruan edo animatzen diren, gure elkarrizketa akustikoetan sakonago, lasaiago eta aurrez aurre, disko hau goiti bera aztertzen. Iradokitzaia da entzuten ari garen musika, zebeto hemen gurekin, laborategi honetan, goxo, entzuteko. Noski, placer bat izango da. Bueno, Eider, esan dakoa Eira lehenengo kantu hau, Eiraren lehen kantu hau, Eira izeneko kantua entzuten agurtuko zaitugu, eta egingo dugu itzordutxoa urte berriarekin nahi duzuenean, asteazkenen batean gurera buelta bat egin, eta diskoa lasaiago eta sakontasunean aztertzeko. Primeran, eskerrik asko. Mila esker izan ondo, eta larun batean, goza dezazula, virtuala bada ere, estreno horrekin eta pixkanaka zuzenekoetan ere joango gara gozatzen zuen musika. Eskerrik asko, besarkada bat. Izan ondo, aio. Explode, until reborn. Eira is redemption, an occasion of transformation. Eira is the passion, is the action of our creation. Eira is evolution, the solution of the equation. Explode, until reborn. Eta guezkoa zinora, baina goiuri zuagortu egin martzaitugu. Ni bai. Zertuaz, gabonetako txokolatezko egutegi horitakoa erostea? Ez, bihurrikeriak egitera. Ui, ama. Bueno, bihar arratsaleko 4 hemen txiko dugu elkar. Anaski. Hala, goiuri, agur. Agur. Aludan beti holtzeta. Pasu Iñaki izua, zinora. Ze Azpiroz dator, Fernando Neira dator, Carlos Arantzegi dator, eta lan pixka badaukagu. Baina gozatzeko paradare bai. Nik uste bai, ez. Urtragoa besa mortuan, horraztu gabekoa datxa,
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Piano doinu sosegatuan murgilduko gara gaur bigarren kafeko kontzertu akustikoetan. Mikel Azpiroz piano jotzaile eta musikaria dugu gurekin, Islak izena du Donostiarrak argitaratu duen bakarrako 3. lanak. Azki ezaguna da Azpiroz euskal musikagintzan. Izan Elkano Browning Creameko kide gisa, Traveling Brothersekin, Javier Muguruzarekin, Elena Setienekin. Gaua eta zuri diskoen ostean, Islak iritsi da gure belarri eta bihotzen gozotasunerako. Lan intimoa, introspektiboa, gozagarria. Eta gaur gainera, elkarriztara ez, baina geroko kontzertu akustikorako zuzenekoetan bezala etorri da 3 formatuan. Carlos Arantzegirekin eta Fernando Neirarekin batera. Ongetorri gurera, Mikel, zer moduz? Eskerrik asko, gu honea gomidatzegatik, oso gustora emezueken. Mikel, diskoa entzun eta denbora nolabait gelditu egiten da. Bada disko batez, doinuek eramaten dute entzulea egiten ari den hori utzi, eta diskoa entzuten jartzera horretara bakarrikan. Pozten naiz hori balin bada efektua, hori da bilatzen detena, musika hau jotzen detenen, eta sortzen detenen ere bai, nola baite bizidegun ritmo azkar eta askotan ero hori gelditzea eta lasaitzea, ezta? Eta arimarekin konektatzea. Elkarrizketa hau preparatzeko ibili naiz ere ikusten, beste kideek ze galderak egin dituzten, nolakoak izan diren elkarrizketak erantzunak, eta ikusiet, guztietan edo ia guztietan galdera bat errepikatzen dela abesti bat badagoela Garaionak izenekoa, eta gaur egun edo aurreko urteko pandemiarekin eta Garaionak deitzea, bazela pixkat ironikoa edo galdetzen zuten aurretik eginda zegoen, orduan guk ez dugu galdera hori errepikatuko, galdetuko duguna den, ea beti den Garaiona musika sortzeko. Nik uste, baiet, musika terapeutikoa da niretzat, eta jotzen ez duenarentzat ere askotan bai ez da. Zerbait hobek egiten gaituna edo hone egiten digun zerbait da, eta niretzako beti da Garaiona musika jotzeko, eta askotan bai entzutea eta bai sortzea edo jotzea sendagarria gertatzen zait. Eta saiatzen naiz entzulegoari ere hori transmititzen. Beste abesti bat da ekilibrista, eta nolabaitzuk ere mantendu duzu oreka bat lan honetan, joan zera sartzen jazz ukitu batzuk, alde batetik bestetik joan zera musika estilo batzuk edo zertzelada batzuk jartzen, baina dena osotasun baten barruan dago, batzutan izaten dalako, abesti hau da oso hola, beste hau oso bestelakoa, abesti guztiak baukate antzekotasun bat, baina ukitu desberdinak eman dizkidezu. Alaxe da, bai, pianoarekin egin dituten disko hauetan, nik txikitatik identzi dituten musika desberdinen ezaguarriak ditue. Saiatzen naiz beti ezaugarri horiek modu oso personalen eta propion azaleratzen. Niretzat musiko edo sortzaile batentzat pasatzeko koxkari zailena hori da. Sorkuntzan nolabaiteko zure esparru txiki hori definitzea eta lortzea. Musika egiten hasten garen gaztetan, askotan gure helburua da gure
erreferenteak kopiatzea, nola egin dituen gauzak, eta horiei kopiatzen saiatzea, ezta? Eta ondoren, pauso hori egin ondoren, nik uste dut, bintzen nire kasuan, nire helburu hori izan zen. Orain, erreferente hauek egiten duena ikasi dut, eta orain nahi nuken nerea, nik dituten, barruan dituten elementuekin, nire hizkuntza propio txiki hori azaleratu. Hizkuntza propio horretan, Mikel, segundu bat, ez dut nire burua entzuten eta hizkuntza propio horretan nion, badago obstinatorako joera bat, uste dut zure ibilbidean nahiko markatua dena, izan jamonarekin, izan pianoarekin, eta disko honetan oso agerian agertzen dana, patroi batzuk buruan sartzen dira eta hor geratzen dira, ez? Zukua fruituari ateratzen saiatuko bazina bezala, melodia horri mila hurbiltze diferenteetatik, desberdinetatik, melodia osoago bat osatzeko edo, ez? Ez dakit hori ere bada, akaso zure izakera musikala edo? Bai, baliteke, bai. Ez da hitzekin errez esplikatzeko gauza bat, baino motibo musikal horiekin nik bilatzen dudana zea da, entzulearekin konexio bat, nire buruarekin konexio bat lortzen baldin badet, zea horiek motibo horiek jotzen, orduan saiatzen naiz, entzuleai ere hori transmititzen. Motibo horiek askotan sortzen ditut oso modu improvisatun. Eta datorren gau baten sortu balin baditut, eta aurren gaunen pianon aurrekalden jartzen balin badaiz jotzen, eta nahi gabe berriz ere bueltatzen baldin badie, esan nahi du, atzo jonun hau berriro bueltatu zait, orduan beraz badu esan nahi bat niretzat, eta normalen kanta guzti hauek holaxe garatu die. Sortu eta gero bueltatu egin die. Ez nire lan metodon ez arkatza eta pentagrama hartzen eta apuntatzen gauzaik. Baizik eta nahikoa garrantzi baldin badue bueltatuko dien la badakit, eta orduan horrei ematen diot ez dakit kalidade testaren balioa edo, ez da? Entzuleako kadadin hemen gertatzen da esaterako. Eta hemen agertzen da berriro, diskoan momentu gehiagotan gertatzen den bezala, kantu aurkeztu duen melodia, kantu aurkeztu duen motibo hori, berriz ere bukaeran. Eta disko osorik entzuterakoan irinaki momentu zen irriparra eta guzti atera dit, ze pentsatzen nuen, maitasunarekin, kabroia, berriro egin du, ez? Berriro ekarri du ona, dagoeneko ahaztuta nuen, abesti honetan barrena, joan naiz beste espazio batzuetara, beste kolore batzuetara, baina hortzegoen zaiez, eta harrapatu nago berriro. Eta hori, Mikel, gertatzen da, bin baino gehiagotan diskoa badoala, kantuak ere badute beren iraupena, eta iraganera berriro hor ahaztu xamar geratu den, belarrian ahaztuta geratu den melodia bat berreskuratzera eta. Bai, alaxe da. Giro bat sortzen duen melodiak die, eta konteksto musikal hortan eusten saiatzen naiz. Esan nahi balin badue, jun etorrian erabiltzen ditut, piztuta itzali. Gaur egun musika instrumentala zinearekin
lotzen da asko ez da, eta askotan esaten didate, aizu, Mikel, zure musikak badu kutxu zinematografiko bat, eta nik reibendikatzen dut musika instrumentala zinea baina aurreko goa dela, eta baiet ados nau izan dezakela ez dakit sentimentu abstrakto batzuk sortzeko edo pizteko ezaguarria musika honek, baina ez du irudi zinematografikorik behar, nire ustez, baizik eta bakoitzari musikak eraitzen dizkion irudi horiek ia zinearen baliogarriak izago liratek ez da. Ez dugu pantalla batei behi dago beharrik musika honek sortuko dizkizun irudi mentalak bizitzeko. Adibidez. Eta hor, Mikel, aipatzen izun, kantua orkesten duen melodia, kantua garatzen da beste giro batzutan, eta batzutan itzultzen da berriro. Niri islak izenburuarekin lotzen zitzaidan idea bat da. Pentsatzen nuen, Mikelek islekin, islak, irlak, uarteak irudikatu nahiko zituen, edota isladak. Ze batzutan kantuek badute dualidade bat, badute batetik errealitatea, hau da hau, eta bestetik islatzen den hori, nolabait musikalki irudikatzeko gaitasuna. Eta ez dakit, nahi da sortutakoa izan den, edo nik izenarekin alako buelta bat egin dudan, akaso sortzaiaren buruan etzegoen. Dik uste oso ondo heldu diozula nuen asmoari. Alde batetik, abesti bakoitza islam baten modura ezatu dut, ikusi dut edo metafora modura erabili dut isla, abesti bakoitzek duen ezaugarri propio hori isladatzeko. Eta gero, abesti bakoitzek irla bat izan da, isladatzen du bere ezaugarri propio ez da, eta hortik dijoa asmoa. Gero, asmoa eta emaitza bera oso intimista da, ez? Leno zinema ipatu ezela eta topikora jotzen badegu, bada gauez entzuteko disko bat, edo biztaren ritmoa lasaiago dagoen horretan. Kanpotik ikusten dugun bezain intimoa da piano eta pianistaren arteko harremana? Izan liteke, bai. Ez da harreman erreza izaten, batzutan, baino konplizidadea hori lortzen danean, badu intimidade haundi bat. Zerbait esan behar nizuen, eta aztu intzait honen arira. Bueno, gero galdera, galderan esaten unazieran topikoetara jota badala gauez edo entzuteko bakarrik lasai entzuteko disko bat, eta gero galetzen hori, pianista eta pianoaren arteko harremana intimoa den. Bai, ala da, eta musika aldetik gauez entzuteko eta ala da, nire gauez entzuteko, gauet askotan ematen diren kondiziok intimok izaten dira, gauen iluntasune daukeo, isiltasune daukeo, askotan bakardadea ere bai, gure momentu bakarrik egoteko momentu eta isirik egoteko momentua gauen izaten dugu, eta nik musika gauza asko bat gustatzen zait, orokorrean sortzen ditun sentimentu gatik, batzutan izaliteke festarako, beste batzutan neutroagok, baina sentimentu guzti horietan gehien erakartzen dauen musika izaten da sentimentu sakonak pizten dizkiten musika. Eta nola bait, hori, lehenago kontatu dizuet, barrua mugitzen ditena. Ez irribarrea egiten ditena ere gustatzen zait, baina nahiago dut barrua mugitzen diten musika. Eta disko hauetan, gaua, zurin eta islaken,
hortik joaten saiatzen naiz. Besterako, badete Elkano Browning Cream proiektua, edo Traveling Brothersekin jotzea, eta proiektu ludikoagoak dioiek. Hontan saiatzen naiz, ez dakit nola esan, sakonagora sartzen. Nere musika musiko izaera, azaleratik bera sartzen. Sakontasun horrek minimalismoarekin lotzen zaitu? Ze Mikel Azpiroz jamonista eta Mikel Azpiroz pianista, instrumentista berdina dira, baina bi instrumentista ere badira, akaso ez? Bai, esan dizuz, ia lortzen hau zerkin barkatu. Minimalismoarekin. Bueno, minimalismoa, ez dakit minimalismoa, nahi erabiltzen dituten rekursok oso efektibok izatea bilatzen dut. Ez ditut notak barra sartu nahi, eta nahi dut jotzen duan nota bakoitzak izatea bere esan nahia. Eta hortik, ulertzen dut minimalismoaren etiketa hori. Gero, hori, Elkano Browning Creamekin beste bota bateko musika izan da, beste eskaera batzu ditu musika horrek. Eta bi proiektu hauen arten, esan dezagun nire behar musiko personalak betetzen ditutela, ez da hor spektro zabal badau. Horrela sentitzen naiz, nola esango nuke, espresatzen detela, espresatu nahiekoa edo. Orduan, zuk aipatu ere galdera honen hasieran, bai zuri eta gaua diskoak, haien jarraipen bezala ulertu dezakegu irlak? Bai, argi eta garbi gauan dekin hasi nuen bideari segidiot, bai zurin eta bai islaken, intimismo, introspektibo, espiritualidade ere izan liteke, momentu batzutan, komentatu deun sakoneragatik, bai, hortik segidiot, bai. Dena era denba guztin lehenengo pertsonako singularrean izketan, baina aipatu behar dugu diskonetako 10 bestiatikan, erdian edo 4-5 Carlos Aranzegiren laguntzare izan dezula. Alaxe da, Carlos Aranzegiren perkusioa eta bateria entzun liteke diskoko 5 bestietan, eta hasiera batean diskoa bakarrik egitea pentsatzen nuen, baino abesti batzui bueltaka pentsatzen nuen tratamentu erritmiko batek ere lagunduko ziela, eta Carlos nik aspaldiko lagune eta musika lagune dut, aspaldia seginen alkarrekin jotzen proiektu desberdin askotan ibiligea, eta Carlosei eskatu nion, probatuko genituzken bere partaietzarekin nola geldituko lieken. Eta gogoratzen dut, pandemia aurretik San Sebastian egunean, hau da 2008ko San Sebastian egunean, atxalde hortan gelditu ginen bazkaldu ondoren hauek aprobatzeko, eta izugarri gustatu zitzaidan grabatu genituen, eta magia zutela iruditu zitzaidan, eta horregatik daude diskoan 5 abesti horiek. Eta ondoren, disko orkezteko garaian ere, zentzu ezun Carlosekin aritzea, eta baita Fernando Neira kontrabaxu jolearekin ere. Eta orduan, 3 formatuan juten gea diskoa orkeztera, eta tartekatzen ditugu piano solo edo ni bakarkako pianoarekin egiten dituten nik bakarkako pianoarekin egiten dituten pasajek triokin jota beste batzukin. Uste dut Iñaki orain 3 aurkeztu duela, oso momentu ona dela lehenengo kantu entzuteko ez da. Esango nuke bai. Mikel Azpiroz badoa gure gune akustikora bidean, eta bertan bi bide lagunekin osatuko dugu lehenengo kantua.
Bigarren kafearen gune akustikoan, Mikel Azpiroz pianoan, Fernando Neira kontrabaxuan eta Carlos Arantzegi bateria eta perkusioan. Nahi duzuenean.
Gaur Goiuriren eskua falta zaizkigu txalo egiteko eta nabaritu egiten da, baina badator Mikel Azpiroz gure elkarrizketa egunera bueltan. Ze, bueno, aipatu dugu horre, ez dakit, desberdintasun bat, diskoa grabatu eta diskoa zuzenean gertatzen den horren inguruan, Iñaki. Eta, bueno, grabazio prozesu horretan ematen dira gauza kuriosoak hasteko. Nik diskoaren kredituak irakurtzeakoan deskubritu dut, etzegoela kontrabajistarik grabazioan, Mikele grabatu dela mofoarekin, eta ez dakit Fernandok zer dion, baina linea oso polita daude, kontrabajoaren oso gertuko den soniduan, nik hau test bat egin behar dute, lagun musikariekin, norbaitek antzematen duen zegertatzen da nor, baina erabaki duzu, Mikel, ezuk pianoa grabatzea, badaude, gero hitz egingo dugu, jamonarekin eta kasio batekin eginako, zertzela da txiki batzuk, baina batez ere lan handia dago, bai pianoan, eta baita bajuaren eraiketa horretan, eta erabaki duzu zer horrek grabatzea. Bai, esan dizuten bezala, abesti hauek, Carlosekin batera grabatu genituen, 5 abesti hauek, pianoa eta bateriarekin batera, eta bajorik gabe, kontrabajorik gabe. Eta ondoren, neonek mofo izena duen sintetizadore analogiko batekin sartu nituen kontrabajo itxurako soinuarekin bajo lineak. Pentsatu nun horrela zakit, errezagoa do izango zitekela, beste norbaitei jotzea, esatea baino, eskatzea baino. Ja, Carlosek eta nik sortu gendun groove hori, elkarru lertze musikal hori, ondoren beste batei hortara itxastea, eskatzea, zitzaidan... Ez erresa eta kaso ez justua iruditzen. Hori da, hori. Marroi txiki bat ere igual izan ziteken. Baita horrela erabakin neonek egitea, bai. Egia da, zure bilbidean jamonarekin eta ezkerreskua baju lineak egiten erabili duzula hortetan eta hori horrela izan dela. Baina, bai, nik diskoan egia esan, ez ustean harrapatu dut gaur hau jakite Iñaki. Sorpresa horpegia izan da. Bai, izan da. Epa, ze pasatzen da hemen, zeatik ez da Fernando eta nik konbentzituta kontrabajoarekin grabatutakoa zela. Zure estudioan grabatu duzu, Mikel, Musiken, Steinway B piano, mofo, Casio SK bat, bueno, guazen Steinway hortara, ze iritsi zen zure bizitzara, duela ezain beste, eta bada ez, uste dute, oso privilegiatuentzako pianoa, gusto ondia ematen duen pianoa, ez da? Bai, Steinway marka pianotan, zea da, ametsetako pianoa, ez esan liteke, ez da? Izugarrezko instrumentu die, instrumentu garestik die gainea, eta nik orain daukaten Steinway hau oso berezi da niretzat, nire txikitako eta gaztetako Donostiko Konservatorioko piano irakasle izan zen Juan Padrosaren Steinwaya zelako. Eta, gero bizitzaren... Tirabirak edo... Bai, bizitzak aurre haitzen du eta gauza gertatzen die, eta, Juan bera orain dela ama urte hiltzan, eta azkenen bere alargunak eskainita eta bere bezioala izan da. Zure eskutan bukatu du? Horrek bukatu du nire eskutan, eta zerbait magikoa eta mistikoa niretzat Steinway hori jotzea, ze nik Juan Padrosarekin oso harreman hona izan duen. Nik garaiaietan, 12-13 urtekin, banuen joera klasikoa jotzez gain, bluesa eta jasa jotzeko, eta berak ez zintzidan erakutsi nahi musika horiek jotzen, baino begionez ikusten zuen eta bultza egiten zian. Nik neronek segin ezan ikertzen. Etzen ohikoena, garai horietan, eta ez da ohikoena izan orokorrean formakuntza klasikoan, ez da? Hori da, askotan gutxietzi egin izan du da, ez da? Klasiko tirtetzen den musika hori, alde akademikotik. Baina, nik uste, baina idea gauzak aldatzen, eta espero ezagun, hortan ere, bideo hortan aurreratzea, gehiago oraindik ere, Horrela, orduan estima hondi honien berari, indarra hondiko pertsona zen eta indar hori transmititzen zian nire bidea egiteko. Grabazio hori dagokionez, pianoan egindako abestiak grabatu eta pentsatzen dut horre
gustoren gelditutako tomarekin, horrekin egin duzula aurrera. Carlosekin, biok batera grabatutakoak dira pentsatzen dut kantu horiek, ezta? Bai, alaxe da, bai. Horik grabatu genituen 2 toma, abesti bakoitzetik, eta gero gustokoa genduena aukeratu, eta hori da diskoan, bai. Bai, gauza bitxi gertatzen die, diskoietako batzuk baditue pasabarte instrumentalak, improvisazio moduko batzuk, eta erabat bai improvisatuk izan ziren, baina gero orain kosta egiten zait, horiek zuzeneakoan askatzea. Improvisazio horiek pixkat bihurtu die komposizio. Komposizio. Bai, nahi gabe, baina ala gertatzen da, bai. Grabatu horretik, idatzen dituzu kantuak, harmonia oinarri batzuk bai eta melodia batzuk bai, erdizka? Ez, kasu honetan ez, nola neonek jotzeko zien, ez nun beharrik. Beste musikari batzuri pasa beharko bainizkien ikasteko, orduan idatzeko nituen, baina kasu honetan ez, espaldin badet inoi pasa behar, ez ditut idazten. Nik urrengo kantu entzun horretik Iñaki azken galdera bat, eta ez du diskoaren grabazio prozesuarekin edo produkzioarekin zerikusirik, kantuek izenburua dute. Eta izenburu horiek batzutan eramaten dute, entzulea, giro horietara, entzun dugu lehen islak, entzun dugu garaionak, orain zuzenean jo duzuen neguko ibaia. Nolakoa da prozesua, zuk baduzu izen eta testu inguru bat buruan sortzerakoan, edo sortzen da eta ondoren horri izena jartzen diozu, eta zer bilatzen duzu izen hori jartzerako orduan, ze sortzaile bezala ere bada askotan konprometitua ere, zoni izen bat jarri beharra. Halaxe da, bai, normalen sortu ondoren jartzen dut izena, eta zerbait inspiratzen diten zerbaiten izena izaten da normalen. Eta bai, ez dau misterio handirik. Izena jarri beharra dau, orduan zerbait zer irudikatzen diten musika horrek, izen hori jartzen diot. Orain txiskatuko dizuegu bigarren kantua, eta Haize Epeletan izena du. Zerk eraman zintuen kantu honetan, Haize Epeletan izenera? Badu, abesti honek kutxu latino bat edo, oso sutile, baino horregatik jarri nion, bai. Entzungo dugu, Haize Epeletan, Iñaki. Bai. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Mikel Azpiroz, Haize Epeletan, Carlos Arantzegi eta Fernando Neiraren laguntzarekin.
Bueno, badator Mikel Azpiroz gurera bueltan, Iñaki, azken txampari helbar diogu, arratsaldeko seiak ere gertu ditugu, baina, tira, badugu tartetxo bat oraindik, Azpiroz gurekin izan. Gainera, haize peletan entzuten egon gera, eta haize pelarekin, ego haizearekin edo bakizu txoriak pasatzen direla, iztariak beti den dira atento haize pelorin noizagoen, baina txoriei buruz hitz egiten, nik azala buruz galdetu nahi diot Mikeli, Mikel, azalan ikusten dugu txori bat ostoekin eginda, baina usten dut protagonista berezi badaukala azal honek ez, semeak egindakoa da. Barkatu, Mikel. Bai. Alaxe da, semea etorritzaian ikastolatik, 9 urte zitula, eskulan hau egin da, azalan azaltzen den eskulan hori, eta txori baten irudi egin da, 3 ostokin, 3 osto lehorrekin. Eta esan nien aizu, hau zer da, eta ez hau handerinok esan digu eitxeko, eta esan dizu, txori bat eitxeko, eta ez, eman dizkigu osto lehor batzuk, eta zerbait eitxeko esan digu. Eta orduan, iruditu zitzaian oso ederra, umek duen freskura, sormen zea hori, ez da, oraindik ere izorratu gabeko sorkuntza almen hori isladatzen zuen zerbait iruditu zitzaian, eta txori horrek benetan begiratu itzen dizu, ez da. Bai. Eta orduan, erabaki nun merezi zuela diskoaren azal bat, eta privilegioa zera netzat hori izatea, semeak egin da. Aita sortzailea, semeare sortzailea atera behar. Leno, aipatu dugu nola 10 abesti zeuden, horietako erdian Carlos Arantzegik parte hartu duen, aipatzen zenun ere nola erritmo bila zinen, nola ikusten den abestiaren garapena edo, baina gainera, entzula dauka, ariketa hori egiteko modu oso horrez bat. Ze abesti bat, 2 bertxotan jarri dezue bukaeran zu bagarrik, pianoan, abestia korolo da, aurretik ere, entzun dezakegu, entzuten ari garen bezala, Carlosen laguntzarekin hor, ikus dezake, ariketa, bai gauza bati zer ematen dion, abesti batek, hori kentzeak ere zer ematen dion, ez da kendu da ematea ere bai, eta ekilibrio hori berriro, ariketa hori badago hemen bai. Alaxe da, bai hori abesti honen eraldu da egiten nuen, 2 bersiotatik zein erabili, bakarrik jotzen dudanean, hor tempoarekin jolastu ezaket, abestiari ikutxu elastikogo bat ematen diot, notak luzatuz edo moztuz, eta ez diote inori segi behar, ez da, erritmo definitu batekin. Baina aldi beren, Carlosekin jo nuen bersio ritmiko gortan, beste gauza batzu da, ezko duzu bezala, ordu pentsatu nuen biak jartzea politxezala bai. Eta zuzenekotara, ze bertsio eramaten dezute? Biok, irurok, edo zu bagarrik? Normalen bersio, irukotearen bersioa, Carlosekin egindako bersioa. Baten dugu bai. Gainera, kontzertuetara, badakit da, Victoria Eugenian egon zarete, Bizkaian leku desbernietan, kontzertuek mikrofon hori gabe edo akustikoan egiten dituzue edo behintzat aukera dagoen horretan, beti bermatzen areto bakoitzak duen akustika hori. Alaxe da, musika honek ametitzen du tratamentu klasiko hori. Pianoak, beti pianoarekin egiten, jogukolako pianoarekin, eta pianoaren resonantzikajak sortzen duen mundu magiko hori entzuleari iritsi arazteko mikrofonorik ez izatea edo bafflerik ez izatea niretzako garrantzitsua da. Entzuleari zuzenean iristeko pianoak edo bateriak edo kontrabajoak sortzen duen magia hori. Eta hortarako hoxe aretoak izan behar dituzte kondizio apropos batzuk, baina orain arte egin ditugun guztiak, bat Santanderren parke batean jogan duen azkenengo udara hontan, eta orduan bai jarri berzagen dituela mikrofonoak, baina beste guztik egin ditugu akustikon. Eta guretzako ere gozamena da, ze interprete bezala ere akustikoan egitek zehatzen digu
ematen digu aukera, dinamikak eta gure arten hobeto kontrolatzeko, gure arteko elkarrizketa musikala garbigoa izateko. Eta, ontxe, abenduan sartu berri gara, baina uste, entzule guztiak badakite askotan errepikatzen dutelako bai Goiurik, bai Inigok Tolosatik egindako saio bat dela, uste, hementxe, gure estudionetatik oso gertu topiken kontzertat eskiniko ez dutela, uste, urtarrilan edo dela, ez? Alaixe da, urtarrilak 14ean, Tolosako topiken aurkeztuko dugu islak, eta gaina Tolosar batekin, Carlosek Arazekin. Eta bai, topiken behin nago jota aurretik, Javier Moguruzarekin, eta leku zoragarria eritxu zitzaian, eta nik usteet islak aurkezteko areto aproposa da. Oso aproposa dela, giro intimo eta bildu baten, ez da? Gainera, hor ja jodezu, Javierrekin zen dezun bezala, orduan badakazu ja buruan pixkat ze akustika daukan, eta nola eramango dezuen zuek hirurok. Bai, nik uste oso aproposa izango dela lekue. Eta asko disfrutatuko deula Tolosan islak aurkezten. Guk ere seguro disfrutatuko deula bai egun horretan, animatzen bari magara, edo alba lima dugu, eta seguro disfrutatuko deula da ointxe bertan Inigo. Ze plazerra da hemen horrelako kontzertu pribatu dukitzea. Bueno, gutxi gara bera, topiken izango den baldintza berrietan mikrofonatu gabe. Bueno, guk mikrofonatu dugu audio hori entzulek jaso dezaten, baina kaskoak enduta hemen entzuten ditugu bere horretan, eta esan ederra da, eskerrak eman bardizkigu animatzegatik, irukoan, gure off-ber zaharrari Mikelek atera dion soinu politiagatik, edo ateratzen ari zaion sonido politiagatik, eta besterik gabe, bai, uste dut urtarrian 14ean, badugula, itzordutxoa, Tolosarrak izan da, hortxe, bintzat Goiuri eta biok, zure animatzen bazeinaki, tirala izango da, eurek ikusteko, eta zuek ere, hortxe duzu itzordu hori, baina bien bitartean gozak ezue jarraian joko dutelako, eta baita noski plataforma digital guztietan ere entzun gai duzuelako. Islak Mikel Azpirozen, aipatu bezala, bakarkako 3. lana, Mikel, mila esker, plazar bat izan da, izango ditu gaitzaki gehiago, 2. kafeak hartzeko, eta kakapila. Horixe bai, eskerrik asko, aukera bategatik, eskerrak eman edizki baita Fernando eta Carlosei gaur hemen irukote modura nerekin etortzeagatik, eta beste bat arte. Bagoaz ekilibristarekin. Prestatzen diren bitartean entzuleak ere agurtuko ditugu, bihar arratsaleko 4etan hementsi izango gara 2. kafea, baina bien bitartean arratsalderako 6etarako bidean gozatu ekilibrista, Mikel Azpiroz, Fernando Neira eta Carlos Arantzegi. Eskerrik asko hiruroi eta nahi duzuen arte.
Calm and bigarren kafea.